Bazin behin zaleok, ze modu zaudete? Gaurko ipuina sorgin batena da. Leotarda sorgina, gustatzen zaizkizue sorginak? Ba, adi, ordoa, sorginaren mutil laguna. Leotarda sorgina bakarrik bizi zen bere etxean. Bueno, bakarrik ez. Ontza batekin bizi zen. Ontza batekin, 2 sugandilekin, 3 katuekin, 4 arma eta 5 zaguekin. Guzti horiekin konpartitzen zuen bere etxea. Baina batzutan nahiko bakarrik sentitzen zen. Topatuko nuke bikote bat, tea hartzeko eta oinak berotzeko. Izan ere gauaz, hotzitu egiten zaizkit oinak eta norbaitekin lo egitea, baina, nondo topatu dezaket nik mutil lagun bat? Eta etxetik bilatzen hasi zen. Mugitu zituen etxeko gauza guztiak, begira. Mugitu zituen platerrak, mugitu zituen liburuak, mugitu zituen oheak, mugitu zituen altzairuak, aulkiak denetarik. Eta azkenean, ez dau modurik. Etxe honetan ez dago nobiorik. Eta, non topatu dezaket nik nobio bat? Claro, parkean, eta parkera joan zen. Aizue, hor bai. Han parkea, nobioz beteta zegoen. Bueno, beteta gainezka zegoen, baina nobio bakoitzak bere eskutik helduta bere nobia zeukan. Ai. Eta nik zelan lortu dezaket nobio bat? Nik mutil laguna nahi dut eta ez dut topatzen. Norbaiteri galdetuko diot. Eta bere lagunengana joan zan. Aizue, zuek nobioa daukazue, mutil laguna daukazue, nola lortu dozue? Batek esan zion, nik lortu dut diskotekan. Ai ama, diskoteka? Diskotekara joan beharra zeukan? Ai, ara joan zen, Leotarda sorgina, diskotekara. Baina sartu baino lehen, esan zioten, arropa hoiekin ezin zara diskotekara barrura sartu. Ai, ez, kanpora. Ez zioten utzi, ez da sartu ere ez. Beste lagun batengana joan zen. Aizu, eta zuk non topatu zenuen zure nobioa? Ai, nik nire nobioa liburutegian topatu nuen. Ara, gehien gustatzen zitzaiona sorginari liburutegira joatea, eta ara joan zen liburutegira. Baina liburutegira zahartzen zenean, Leotardak liburuak begiratzen zituen, eta ez nobioak eta despistatu egiten zen. Ez. Liburutegian ere, ez zuen nobiorik topatu, beste bat lagun batengana joan zan. Aizu, eta zuk, zelan topatu dozu zure mutil laguna? Ai, nire mutil laguna, ze jatorra nire mutil laguna. Ba, ni telefonoz topatu dut. Leotardak? Ba, pentsatu zuen, ideia bikaina zela hori. Beste gauza batez, baina berba egiten. Berak berba egiten primeran zekien. Horrezegaitik erabaki zuen, telefonoz topatuko zuela mutil laguna. Berak bere etxean ez zeukan telefonorik eta horrezegaitik dendara joan zen erosten. Ara heldu zenean, telefono polita behar dut. Garai hartan telefonoek kablea zeukaten.
Eta berak erabaki zuen, kable luzea zeukan telefono bat hartu zuen. Oso ondo esan zion gizonak, bihar joango naiz zure etxera jartzera. Eta horixe hurrengo egunean, Leotardak bere etxean telefonoa zeukan jarrita. Oi. Tira, kling. Telefonoa markatu eta... Bai, nor da? Kaixo, mutil lagun baten bila nabil. Ba, hemen ez dago mutil lagunik. Hemen, nahi baduzu, erlojuak saltzen ditugu. Nahi baduzu ordua esan aldizut, baina hori bakarrik. Nobiorik hemen ez daukagu. Vale, ados, ez dut nahi. Eskerrik asko, klonk. A ber, berriro ere. Kling. Bai esan. Aizu, mutil laguna baten bila nabil. Horra duzuen mutil lagunarik? Ez. Hemen behiak eta txerriak ditugu, bai? Nahi baduzu esnea, bidali aldizut. Esnea? Zertarako nahi dut nik esnea? Ez. Eskerrik asko, mutil laguna bilatzen jarraituko dut. Eta eskegi egin zuen. Tira. A ber. Kling. Aizue, beste aldean, hartu egin zuten telefonoa, baina ezer entzuten. Kaixo, dago norbait beste aldean? Ezer entzuten. Tira, badago norbait hor beste aldean, nik entzuten dut arnasa, Bai, hor zaude? Ez zuten erantzuten. Nola? Niri erantzunez, baina, zelan izan daiteke hori? Aizue, telefonoaren kablea hartu eta kablea jarraitzen hasi zen. Kablea jarraitu, igo behar izan zen poste batera. Postetik, kabletik tipi-tapa, poste batetik bestera. Iria gurutzatu zuen poste batetik bestera. Eta azkenean kablea sartzen zen etxe batera. Eta berak erabaki zuen etxe horretara sartuko zala. Etxe horretara sartu eta etxean telefonoaren beste aldean gizon bat zegoen. Aizu! Nigaz egon zara berbetan, baina ez gaitik ez didazu erantzuten. Nola? Baina, zeo zer esango didazu ala zer? Eta gizonak ez zuen berbarik egiten. Bueno, bai, ezekien ahoarekin berba egiten. Baina aizue, gizonak eskuekin egiten zuen berba. Eta holan azaldu zion Leotardari, berak eskuekin berba egiten zuela, ez ahoarekin. Benetan, eskuarekin esan zuen Leotardak. Eta, irakasten badidazu, egun horretan, Leotardak ahoarekin egiten zuen berba, eta gizonak eskuekin, eta horrela, berba, elkar ezagutu ziren. Eta elkar ezagutu eta gustatu, eta horrezegaitik nobioak egin ziren. Eta esan didate, egun horretatik aurrera, Leotardak ez zuen berriro ere, oinak hotzak izan. Eta tea edo kafea hartu nahi zuenean, bere mutil lagunaren gana joaten zan, eta biok batera, maite egiten zuten. Gustatu zaizue ipudina? Aizue, oso polita izan da. Eta zuek, badakizue berba egiten, eta zuek, badakizue eskuekin berba egiten? Holan bada, erakutsi niri, edo esan niri. Aizue, onarte gaurko ipuina. Badakizue, larun batero hemen Oizmendi Telebistan. Eta nahi duzuenean,
gure web horrian. Eta nola ez, zuen ipuina nahi badozue, esan guri eta nik kontatuko dizuet. Aizue, mila esker, mila musu eta hurrengorarte. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.